Ekainaren 23an Klararen alde korrika egingo dut. Klarak Nigeriatik ihes egin zuen, ezkontza behartu batetik alde egiteko. Ihesaldia latza izan zen berarentzat, Algeriako basamortua zeharkatu ondoren, Marokora oinez iritsi eta azkenean txalupa batean Kadizera heldu zen itsasoa zeharkatuz. Bidaia oso arriskutsua bilakatu zen, indarkeriaz josia. Gaur egun Klara Euskadin bizi da, salbu dago eta bizitza berregiten. Klara bezala, hainbat emakumek genero jazarpenetik ihes egiten dute egunero, errefuxiatuak dira. Ekainaren 23an beraien alde korrika egingo dut. Eta zuk parte hartu La Bilbao Refugion eta errefuxiatuen alde korrika egin dezagun.